Diputatu nagusia, agintari jaun andreok, adiskideok, etxekook. Hunkiturik jasotzen dut ohore hau, esker honez eta humilki, errealitate politiko eta kulturalera garai ilunagoetan esnatu zen belaunaldi baten izenean. 64ko belaunaldia izendatu gintuzten, urte hartan arestiren harri eta herri argitaratu zelako, eta ardo uzaldi ona izan zelako behar bada, beste abeste, Sarasola, Urreta Bizkaia, Arregitarrak, Lertxundi, Urkizu, Lasatarrak, Kintana, Mari Carmen Garmendia, Arrieta eta beste hainbat. Belaunaldiaren ezaugarri bereziena, gazteak izateaz aparte, zera zen, ikasla ginela, Donostiarrak asko, lurren nuklea osatzen genuenok behintzat, eta garaiko edozen ikaslearen antzera bizi nahi genuenak. Geure burua gazte revoltaritzat aldarrikatuko genituenak. Gure bizar, bibote eta hile luzeekin, Tabardoz eta Montgomeryz, Simon Sarasola batez ere Montgomeryz, baina Euskarari uko egin gabe, hori guztia. Modernotasuna ez zela Euskararen etxai aldarrikatzen genuen. Eta agian ideia hori ondoen adirazten duena, 1976ko urtarrilaren 23an, ospakizun handietarako jantzitako Victoria Eugenia antzokian antolatu genuen jaialdia da. Aurten egin ditu 50 urte, hain zuzen ere 2016 berezi honetan. Bertan bildu genituen, gerora ez dok 13 osatuko zuten kantariak, Zuaznabar anaiei trajez jantzita joarazi genien orduan galtzear zegoen txalaparta, eta aurkezle gisa, gazteok, izan zaitezte, jeie edo nahi duzuena, baina lehenik eta beti euskaldunak aldarrikatzea egokitu zitzaidan. Ekitaldiaren eta beste hainbaten alma mater edo pater Iñaki Beobidezan, jarraiko zuzendaria. Eta argia baten idatzi zuen, anonimoa jaso genituela gure portaera gaitzetsiz, euskal arima, euskal esentziak traizionatzen genituelako. Agerikoa da bazirela orduan euskaldunak pekatu larria iruditzen zitzaienak Iparragirre bezala gitarra lagun kantatzea. Aitortzen dut atsegina izaten zitzaigula provokatzea, niri behintzat oso atsegina zitzaidan. Idatzi nuen lehendabiziko artikuluari ez naiz jatorra jarri nion izenburua. Gaur dezente lotsatzen hau manifestu moduko hark non euskaltasunaren esentziatzat nortasun ezaugarri gisa azaldu izen gauza ororen kontra agertzen nintzen, nire ezjatortasuna aldarrikatuz, txapelak simbolizatzen zuen guztiaren kontra. Antifolklorista ginen, folklorekeriaren kontrakoak hobesan, euskara alboratu, txistua jo eta aurrezkoa dantzatuz, beren buruak euskaldun jatortzat erakusten zituztenen kontrakoak. Oteizaren akolitoen joera salatzen genuen, gure nortasuna folklore eta espekulazio metafisiko huts bihurtu nahia alegia, eta hizkuntzari ematen genion lehentasuna. Euskalduna da euskaraz mintzo dena, berresten genuen arro, euskara elementu integratzailetzat genuelako, non jaio edo nola pentsatzetik ara, herri bezala definitzen gintuena. Me siento en la necesidad de ilustrar con un par de pinceladas el contexto que nos tocó vivir para que los más jóvenes se hagan una idea. En mi infancia la vida de casa y la de la calle estaban radicalmente diferenciadas. Las de todos los niños lo estaban, pero las de los euskaldunes mucho más. Tanto es así que había compañeros de clase de quienes no supe hasta mucho después de dejar el colegio que eran euskaldunes. También recuerdo a otros que venían de los pueblos de los alrededores a quienes les delataba el acento y les llamaban boronos. Umetako oroimena dut, nire aita bere ezagun bat, seme alabak euskaraz ez izitzan konbentzitzeko aleginean. Eta harrigarria egin zitzaidala dakit, aita argudio utilitaristez baliatzen ikustea, elebidun izateak beste hizkuntzak ikasteko balio zuela eta esaten baizion, gurekin, arrabakin eta nerekin erdara jotzen genuen, erabiltzen zituen argudio abertzaleak, euskara da gurea eta antzekoak alde batera utziz. Geroago euskal komiki bat moldatzen hasi ginenean, Beobidek bultzatua izango zen hura ere, amari eskatzen nion plazara joaten zenean, San Martin azokako baserritarrei saltzen saiatzeko,
eta ajoa abailduta etorri izen, esaten ziotelako haien umeek erdaraz bazekitela, eta ez dutela euskarazko tebe hori behar. Alegia, Guardia Zibilak ez duela gure sukaldetan sartu beharrik euskaraz hitz egitea galerazteko. Irudipena dut, kalean beste ume euskaldun batekin gurutzatzen ginenean, marka berarekin markatutakoari begiratzen zaion begiez begiratzen geniela. Eta gogoan dut, dena esatearren, elduren batzuk begikotasunez agurtzen gintuztela arrebari eta bioi kalean euskaraz entzuten zigutelako, eta bertan geraraziere egiten gintuzten, apaizak eta fraide zaharra izaten ziren generalean, euskarari eutxi behar geniola esateko. Eta guri amorru ematen zigula dut gogoan, ze guk normalak izan nahi genuelako eta ez besterik. En aquella época, muchos intelectuales vascófilos se pasaban al castellano en cuanto a la conversación adquiría un nivel elevado, incluso para polemizar sobre asuntos filológicos relacionados con el euskera. Yo lo solía ver aquí al lado cuando este edificio albergaba la Biblioteca Provincial y José de Arceche era su bibliotecario. Perdónenme, pero el recuerdo se me va a aquel espacio entre dos salas de lectura en el que solía estar un sombrío escribiente con bata gris que hacía uso de una escupidera de porcelana y aquel día en el que, estando yo consultando el fichero, José de Arceche me reconoció, me preguntó en euskera si era yo y, señalándome con dedo acusador, me gritó con voz de trueno que tendría que pedir perdón de rodillas a Euskal Herria por lo que había escrito. Lo dijo en euskera, entre dos salas grandes repletas de gente, y me sentí morir de vergüenza, dado que pensarían que me acusaba de robar libros, puesto que muy pocos debían entenderle y muchos menos deducirían que el motivo de la bronca era que con mis 24 años venía de publicar una novela sobre el aborto a la que el hoy reputado grafista Alberto Corazón había puesto una Santa Bernardet en la portada. Guk gure albide urrien eurrian, txilardegi aresti, beobide beti, eta beste zenbaiten bidetik zabalduna izan genuen euskara jakinduriaren eremu guztietara. Borondate hori Lur argitaletxeko astapenak izeneko liburu sailean gauzatu zen. Sail hori ez alferrik Ricardo Arregiren politikaren atarian liburu postumoak eman zion hasiera. Gure belaunaldiko giltzarria izan zen Ricardo. Ura zen helduena, langileena, intelektualki doatuena gure artean. Gazte erakargarria izateaz gain, irekia zen, realista, zentzuduna eta ikusmen politiko handikoa. Urteek ematen didaten ikusmiratik, ausartuko nintzateke esatera, ura zela gure artean zentzu politikoa zuen bakarrenetakoa. Gainerako gehienok zerua saltatzea amesten genuenean, hark ordurako aurreikusten zuen daukagun hauxe izango zela etorkizuna, eta daukagun hauxe hobetzeko prestatu beharra zegoela. Behin ordu txikietan Andoainko plazan ginela, honela esan zidan, egunen batean Gipuzkoako diputatu izango naiz gorteetan. Niri ulertezina egin zitzaidan desio hori, ezin izan zuen gauzatu, eriotzak istripu ergel baten bidez goizik eraman zuelako, baina ezagutu genuenok badakigu gauza zela horretarako eta nahi izan balu lehendakari izateko. Hemen ondoan Elkano kaleko Lasarte tabernan ezautu genuen elkar. Itzordua burukide batek antolatuta. Egunkariren bat eraman behar genuen eskuan, ez du egoan zein, eta nik ari galdetu behar nion Andoaindarra alzara eta haren niri eta zu Donostiarra alzara. Ezkutuko neurriera bat alferrikakoa, biharamunean adiskide bihurtuta haren etxeko frontoian ari baiginen pilotan. Intelektuala eta ekintza gizona zen Ricardo. Kamusen gizako gizon gorbataduna, baina zigarrori gabe. Haren izan zen Euskal Herri osora zabaldu zen alfabetatze kanpainaren ideia asmo handikoa, gero bere arreba Begoñak gidatuko zuena, eta urte batzuk eman genituen elkarrekin herriz herri edozer gai izpide, solasaldiak ematen geure prestakuntzarako beharko genuen ari denbora lapurtuz. Desberdina ginen, ura serioago ni bihurriago. Hark animatu ninduen idaztera. Zeruoko argia ere hemen gertu zegoen kaputxinoetan. Eta Ricardok, herriak eta gizonak politika sailaren kargu hartzen zuen, Jose Manuel Toledoren laguntzaz. Nik sail berri bat sortu nuen, gazte naiz. Harinagoa eta literariagoa nolabait esateko. Hogeita bat inguru izango nituen Ricardoko itairu. John Kennedy hil zutela baitu dugoan.
1963a izango zen beraz. Kennedy imperioaren burua zen iretzat, Bahiako txinos inbaditu zuena. Ricardok artikulu bat eskaini zion, gizon bat hildute titulatu zuena. Izenburu ona, betiko markatu ninduena, eta urteetan jasan dugun indarkeria politikoaren aurrean, haren jarrera zer nolakoa izango zen adierazten didana. Ezinbestekoa dut, ekitaldi honetan Ibon Sarasola aipatzea. Ibon intransigentea zen errealkeriarekin, arrunkeriarekin, nabarmenkeriarekin, orteradarekin. Sudurfina zuen, metafora da, oso zorrotza, testu baten bereizgarri hori, dena delako zera hori literario kalifikatzearen merezidun egiten duena. Asmatzeko. Literario zera hori asmatzeko, esan nahi dut. Iboni bidali nion esan duen bezala Friburgetik nire lehendabiziko novelaren izkuizkribua, luma zidatzia eta testu bakarra legia, beste kopiari gabe gelditu nitzela, esan nahi dut. Posta zerbitzuarekin fede handia nuen onbait, edo eskasa novelaren balioaz, eta ezitzaidan galtzerik inporta, idazle ospetsu batek irakurri ondoren esan baitzidan ez nuela oso euskera txukuna. Kontua da Iboni gustatu egin zitzaiola eta berridazten lagundu zidala. Behar bada beraren gatik izan ez balitz, ez nuen lehen novela hura argitaratuko eta ez zen bigarrenik ez urrengorik ere izango. Ez dakit bultzada eskertu behar ote diodan. Aitortzen du denbora luzean bera izan dela nire irakurle eredua esaten zaiona. Idaztenari nitzela 11 aldiz eten izan dudala lana neure buruari galdetzeko Ibonek zer pentsatuko zukeen irakurriko balu, sudurra zimurtuko otelitzaiokeen. Ez nituzke aipamenik gabe utzi nahi, gu baino adin handiagoko batzuk. Ez ziren gutxi izan, jende ordurako ospetsua, laguntza eta babesa eman zigutenak. Carlos Santamaria edo Koldo Mitxelena kasu. Gazteriak arrazoi biologikoa duela aldarrikatu zuen Mitxelenak, euskara batuak ez duela atzera egiterik adirazteko. Onartu beharra dago alaber euskaltzaindiak oso goiz ireki zizkigula ateak eta alfabetatze kanpainari eskaini ziezaiokeen babes guztia eskaini ziola. Euskaltzaindiaren bilera gehienak hemen jauregi honetan bertan egiten ziren. Berez, Gipuzkoa plaza inguru honetan gauzatu izan dira euskal kulturaren munduak bizi izan dituen gertakari garrantzitsuenetakoak. Hemen jaio zen euskal prentsa, hemen entzuzen lehen aldiz euskara antzoki batean, eta horregatik azpimarratu nahi dut Donostiaren eta euskararen arteko lotura. Bide batez, omendu nahi dut nirea baino omende bat aurretiko belaunaldi donostiarra, hemendik kanpo mereziko zukeen aitorpenik jaso ez duena, ideiaz eta ogibidez liberalak ziren idazleez osatua. Antonio Arzak, Indalezio Bizkarrondo, Marcelino Soroa, Vitoriano Iraola, Serafin Baroja, Serafinen seme Don Piok, ez duen Donostia asko maite izan, jakina denez. Behar bada aitaren figurari kontra egiteko, Serafinek Donostiari zion maitasuna neurrigabea baizen. Eta dena esateko, semeak ziurrenik ezion barkatzen, mehatzein keniari batek familia berazteko beharko zukeen denbora eta kemena euskerazko operak idazten xautzea. Pio Barojak bere aitaz eta haren lagunez esan da utzi zuen, destainaz eta mespretxo apur batez iruditzen zait, haiek kanpokoaz hemengoentzat idazten zuela eta bera berriz hemengoaz kanpoan ere ezautu zedin. Don Piok aitari atxikitzen zion asmo bera zen gurea. Ezin bestela izan, erdarara itzuliak izateko inongo asmori gabe euskaraz idazten genuenez, eta kontuan hartzekoa da Txilardeik bezala nik neuk ere novelaren bat kanpoan girotu nuela. Gauzak aldatu egin dira ordea. Gaur egun bat baino gehiago dira guretik kanpora irakurriak diren euskal idazleak, naiz eta Etxepare poetaren eta izen bereko erakundearen naia euskara jalgi adi mundura, gehienetan gaztelaniaren bidez gauzatzen den, gero eta sarriago eta epe laburragoan itzultzen baitira euskarazko lanak gure beste hizkuntza horretara. Asko dira egiteko modu berri horrek gure literaturaren garapenari ekarri diezaizkiokeen ondorioak, eta gehienak onak izango badira ere, ezin ukatu epe luzera, Euskal Herriko liburudendetan gure obrek beren itzulpenekin lehiatu beharrak izan ditzakeela bere arriskuak ere.
Hemos crecido a gran velocidad y crecer nos obliga a enfrentarnos a nuevos desafíos. Resulta evidente que había que andar el camino y debemos felicitarnos por los indicadores que, como la tasa de hablantes, difícilmente pueden ser más positivos. Pero tampoco debemos incurrir en un optimismo imprudente, el optimismo de aquel que cae de lo alto de un rascacielos y que, al pasar por el piso 17, cuando le preguntan qué tal, dice: de momento voy bien. Tengo la sensación de que nos encontramos a medio camino hacia alguna parte, con el culo entre dos sillas, si se me permite la expresión, entre el desarrollo y el subdesarrollo, por decirlo así. Y como es sabido, los especialistas en desarrollo advierten que en muchos aspectos la fase intermedia puede ser la más peliaguda, puesto que no es raro que concurran en ella factores negativos de los otros dos estadios. Lo que pretendo señalar es la necesidad de evitar caer en la autocomplacencia, de ser autocríticos y pararse a considerar si no sería útil tratar de recuperar algunas actitudes y prácticas del pasado. Añoranza de aquellos tiempos, nostalgia de viejo, es posible. Ez niri jaramon handirik egin zardadearen malenkoni hartuta bainago, ziurrenik. Sail berri bat sortu behar banu gaur, zaharra naiz jarri beharko nioke izena, baina ez naizela jatorra aldarrikatzen jarraituko nuke. Eta adieraziko nuke mundua doan bezala doala, ez dudala uste ziurgabetasun egoera gainditzerik inoiz lortuko dugunik. Beti izango garela bereziak alegia. Eta hobekuntza etortzekotan, ez egula mimetikoki handiek egiten dutena kopiatzetik etorriko. Inglesa edo gaztelania edo katalana bera, ez zaizkigula baliagarriak eredu bezala, eta ez dugula beste remediorik originalak izatea baino. Hartuko nituzke txikiago eta pobreago gineneko konpromisoa, erakundeen babesik ez genueneko entusiasmoa. Faltan sumatzen dut, jendea euskaltegietara maitasunaren eraginez, elkartasunagatik eta dibertigarria zelako joaten zen garaia. Gurasoak ikastolaren aldeko autua egiten zutenekoa, haietan egitasmo aurreratuenak ezartzen zirelako edo irakasleak konprometituenak zirelako. Mira egiten dut kulturaren eta subkulturaren mugak, literaturaren eta subliteraturaren artekoak argiago zeudeneko denbora. Me apena la creciente antropologización del término cultura, que cualquier cosa, correr con un eslogan en la camiseta, tirar de una cuerda de un lado a otro de un puente, abrir un grupo paraguas de colores en una playa, cocinar bacalao al pilpil en una plaza, se considere cultura. Me da rabia la reducción de lo cultural al entretenimiento, que las inversiones en cultura se tengan que justificar como medio para atraer turistas que compren camisetas Basque Country y coman banderillas. Me da pena que muchos jóvenes abandonen la escuela sin saber leer, la mayoría sin saber música, y que se intente obviar que disfrutar de la mejor requiere entrenamiento. Nire honetik ateratzen hau, beren buruak beristeko eta euskolan euskalduntzen den gehiengoa gutxiesteko, auzoko beren euskerie aldarrikatzen duten gazteen arrokeriak. Ezin jasan dut Euskal Telebistan erabiltzen den euskera sarritan ulertezinak. Errabia ematen didate beren lanaren arrazakeria zabalkundearen izenean justifikatzen dutenak. Penagarria deritzot sormen kulturalaren eskakizun maila jasteko joerari. Onartezina diru publikotik arrunkeria eta zaborreria ordaintzea eta promozionatzea gaztei zuzendua denean eta eskolan bereziki. Atzo bezala, gaur kalitateak salba gaitzakeela pentsatzen dudalako. Nahi egon nuke norbaitzuk beren aldarrikapenetan hain urrun joango ez balira. Kudeatu dezakeguna baino gehiago eskatzea ez zait inteligentea iruditzen. Deskontzertatu egiten hau zeinen zorrotza garen eskakizunetan, askotan ahulenarekin intoleranteak izateraino, eta zein epelak, otzanak eta amore emaileak euskaraz zokoratzen eta mespretsatzen den beste egoera batzuetan. No entiendo a quienes son incapaces de asumir que el euskera necesita de todos, incluidos los que no lo hablan. Me parecen tan patéticos los que llevan la boina con orgullo como los que se avergüenzan de ponérsela. Ad infinitum jarraitzea nuke edo ad absurdum, baina sobera gainditu dut arrazoizko denbora. Hasitako moduan amaitzera noa beraz, eskerrik asko belaunaldi baten izenean jasotzen dudan ohore honengatik. Lehen eta orain egin dudana disfrutatuz egin dut, inork ez dit ezer zor beraz.
eta inork ezin dit gehiago eta hobeto egin ez izanaren damurik kenduko. Eskerrik asko.